Eider Rodriguezen urtebetetze festa, Leire Palaziosek irakurrita. Izadik, kirolen bat egin behar lukela, esan zian irakasleak kurtso amaierako bileran. Barruan duen indarra ezagutu, beste jende mota batekin egon, harreman berriak egin, autonomia. Horrelakoak eta gehiago esan zituen irakasleak urtero legez. Harritu plantak egin dituen, baina banekien. Bere gainean egoteko itura neukan. Onena hori zela uste nuen, edo behar bada ez nekien, ez nengoen seguru. Hainbeste dezio izan nuen umeaz ahalik eta gehien gusatzea. Aurretik ez nuen ez ezerrez inor lusa zaindu, eta ematen zuena baino komplikatuagoa zen, maitatzea baino askoz zailagoa. Asteburuak, oporrak, gure egunak, unitate didaktikoen segida bat balitz bezala antolatzera ohituta nengoen. Azken urtean ordea, nekatu egin nengoen, eta agian horregatik, gure arteko harremana okertzen hasi zen. Uda hartan, Piragoa ikastaro batean apuntatu nuen bere borondatearen kontra. Klub atariraino laguntzen nuen, eta bukatzean itzultzen nintzen bila. 2 ordu haietan, egin nahi behar nituzken gauza guztietan pentsatzeak itolarria sortzen zidan. Askatasuna beharrean tristura eta ezin egona sentitzen nituen. Izadian utzi, aparkatu, eta Santiago auzoko kafetegi batera joaten hasi nintzen. Han, egunkaria irakurriko nuen aspaldiko partez, edo besterik gabe te bat hartuko nuen eguzkipean. Baina ezin izaten nion eutzi, eta ibaira itzultzen nintzen. Banku batean eserita egoten nintzen uretara begira, piraguetan zeuden 10 aurren artetik nirearen bila. Beti zegoen taletik aparte, salbuespenik gabe, naiz eta ez nekien benetan hala zen edo nire irudipena zen. Besteetan, bidegorrira joan, eta gehiegi urrutiratzeko beldurrez, atzera aurrera ibiltzen nintzen. Ordura arte, ez nuen bazterrura ezagutzen. Ezkerrean, etxe txuri-gorri txikiak, parean fabrikak, eta eskuinean Irungo etxe horratzak. Baina ingurua bakean utzi, eta errekari bakarrik erreparatuz gero, leku basati bata aurrean daukasuna. Behin eta berriz joan, eta behin eta berriz gauzak sentitzeko moduko leku bat. Nonbait, entzuna nuen, aintzina, mugimenduan zegoen urari begira jartzeko gomendatzen zietela triste zeuden emakumei. Mugimendu hark barruko sentipen txarrak askatuko zizkielakoan. Nola nahi den ere, espero gabeko nabardurak aurkitu nizkion errekari. Padura usaina eta lupatzaren misterioa deskubritu nituen. Azken egunean, izadik, gutuna salbat erakutsi zidan, bila joan nintzaionean. Klaudiak bere urtebetetze festara gonbidatu nau, bihar. Izurde bat ageri zen gonbidapen txartelean. Atzealdean, eskuz egindako mapa bat, puntu gorri batekin, kalearen izena eta eguna, ekarri bainu jantzia, espainolez idatzita. Nor da Klaudia? Lagun bat. Leioa jaitzi eta deiadarre egin zuen. Klaudia! Bizera zeraman neskatila batek besoa altxatu zuen urrenean. Izadi baino altuagoa eta gizenagoa zen. Utzi dit! Oio egin zuen Izadik. Urtebetetzeari esker, agian, beste bizpahiru ordu marruskan itzaken. Orban bat dauka aurpegian, esan zidan. Horregatik eraman behar du bizera belarridun hori. Ez nengoen ohartuta, eta neskatuari begiratu nion ongi erreparatzeko, baina ordurako joana zen. Ezarelako inoiz nik ustera etorri. Tirabira txiki bat izan genuen. Kontu handiz azaldu nion niretzako hastia behar nuela, eta berak ere ni gabe egotea ikasi behar zuela. Ez nion kontatu urrutitik bea egoten nintzela. Izadi izilik gelditu zen. Zegoen tokitik alde egiteko erabiltzen zuen. Isiltasunaren erresuma, esaten nion. Noiz itzuli behar duzu isiltasunaren erresumatik. Nolakoa da? Granatea? Galdetu nion gehiago jakiteko gogoz. Granatea alda? Hitz egiten ari naiz. Nolakoa da, moreska? Kasik, gure etxeparean egon arte, ez zidan erantzun. Marroia. Bizkarretik azal puska bat kendu zioten eta aurpegian jarri. Uste dut, bestei naska ematen diela, baina niri ez. Ongi, esan nion. Hori oso ondo dago. Atzerako ispilutik begiratu nion posa erakusteko, baina aurrera begira zegoen serio. Begi politak ditu. Jende askok esan izan dit. Hasia eman zuen tipoa ere, polita ote zen galdetzen diot tartekan nire buruari. Jende ederrak horrelako gauzak egiten ote dituen. Jende ederra baino gehiago, jende berezia esote den horrelako gauzak egiten dituena. Berezia onerako zein txarrerako. Izan aldaiteke berezia onerako zein txarrerako izan gabe. Pentsakizun horietan hasten nintzenean urrunegi joaten nintzen, eta gero kosta egiten zitzaidan bueltatzea. Izadik, ez zion etxean egindako zerbait bakarriko paritu nahi.
Nire irizpideen kontra soil lunaren egunerokoa erosiko genion, elkarrekin bizkotxo bat prestatzearen truke. Ongi iruditzen alzaizu? Berdin zait, esan zidan Izadik, baina nik egin nahi nuen. Biok batera sortutako zerbait. Polita iruditzen zitzaidan horrelako aukerak aprobetxatzea. Izadik tratua onartu zuen. Astoratuta zegoen, besteen etxeak ikustea maite zuen gehien eta Klaudiarena nolako haute zen espekulatzen aritu zen. Aberatzak direla uste dut, pisina dutela esan dit, eta jolasteko gela bat dauka, jostailuz betea. Gela asko izateak esan nahi du, lan asko egin behar dela horiek ordaintzeko, eta lan asko egin behar izateak esan nahi du, elkarrekin egoteko denbora gutxi dutela. Ezin aldiegu hiri normala bota. Integrala da normala. Zaharrentzako da. Zuri gustatzen zaizu ba, besteei ez. Gozoa aterako da, zaudela zai. Gu izan algaitezkia aberatzak. Bagara. Behin eta berriro hitz egiten genuen gai honen inguruan, baina Izadi ez zegoen amore emateko prest. Bi logelako etxea dugu biontzat. Oskailua beteta. Gutariko bakoitzak armairu propio bat dauka. Balkoi handi bat daukagu, marrubiz betea. 4 aiton amona dituzu, lagunak, furgoneta bat, zapata pare piloa. Ez dugu inoiz gauzerik pasatu. Ez gaude gaixorik. Udan oporretan joaten gara. Bai, ja, arrautzak irabiatzeari utz ziezaion keinua egin nion. Nik amaituko dut, soaz, mesedez. Ez nion begiratu. Nik ere banekien isiltasuna behar bezala kudeatzen. Izadik, egongelan zegoen fikusaren ostoak garbitu zituen banan-banan kotoi eta urarekin. Umetatik egiten erakutsi nion bezala. Lasaitu beharra zeukanean. Bukatu zuenean, besarkatzera hurbildu nintzen, baina alde egin zidan. Gauza eder bat egin nahi eta zerre bukatu. Urrea zabor bilakatzen genuen alkimistak ginen. Etorri zu kaldera, hau gustatuko zaizu. Lasaiago zegoen eta egiten utzi nion. Bihotz formako moldean sartu genuen labera. Ateratakoan algarrobo krema ipini genion barnean. Eta sari gisa, glas azukrearekin hautzestaz esan utzi nion. Gero, apain jarri zen. Pekatxoak zituen sudurrean, eguzkiarengatik. Berehala iritsi ginen planoari jarraituta, 2 globo gorri zeuden kanpoko esian. Erre egin zen, esan zidan kotxetik irten aurretik. Horregatik du mantxa hori. Ispiluan begira jarri zen eta masaia atximurkatu zuen, keinu itxusi bat eginez. Bizkarretik azalpuska bat kendu zioten eta aurpegian jarri, baina hala ere nabaritu egiten zaio. Euskal estiloko etxe zahar, baina txukun bat zen. Untzak eta bugain bile batek estaltzen zuten fatxadardia. Landaredia sarrerako esiaren kontra hasten eta metatzen zen. Izadi aurretik joan zen opariarekin. Kolorezko globoek etxearen atzealdera eraman gintuzten, lorategira. Klaudia berehala etorri zen Izadiren bila. Uste baino handiagoa zen, azal eta aragizko arabeskoek masaiaren erdia baino gehiago hartzen zioten, eta buruko larru azal pizkatxo bat ere bai. Horregatik ez balitz, ume ederra esateken, begi beltzak eta espain mardulak. Begira gelditu nintzaion irribarrez. Mai baten bueltan, 2 emakume zeuden zigarro bana erretzen. Haietako batek, gu ikusitakoan, loreontzi baten kontra zanpatu zuen eta nigana etorri zen. Ni bez naiz, Klaudiaren ama, eta zu bere laguntxo berriaren ama izango zara, ezta? Izadirena, bai. Rita Jigorren orraskera zeraman, ongi pentsatutakoa. Berak ere, desitxuratuta zuen aurpegi erdia, eta adatz ilun izurkara ur jauzian erortzen zitzaizkion sarraskitutako satiaren gainean estali asmoz. Maira eserita zegoen beste Andrea bankutik altxatu zen poltsa hartuta. Pare bat ordu barru etorriko naiz. Pizinara puzgarrian zeuden aurrengana joan zen. Neskak, jatori bili, gero azalduko nahi zuen bila. Eta gure gana jiratu zen. Niebez, ekarri musu bat. Lotxa eman zidan, nik ere alde egin behar nuela esateak. Bizkotxo hau egin dugu Izadieta biok, esan nion, beste Andrea desagertu zenean. Eskerrik asko, horri piniko dut. Walt Disneyren pertsonaiekin apainduriko zamaua eta platerak zeuden terrazako mailan. Plastikozko ontziak, harto krispetaz gainezka, sandwichak, ospinkiak, litro tardiko freskagarriak. Bihotz formakoa, bai polita. Aurren gana zuzendu zuen begira da, profilez, ez zitzaion deus nabaritzen. Klaudia, ikusi zer ekarri dizun zure laguntzoak. Izadiz eta Klaudiaz gain, beste 2 neskatila zeudenan. 11 urtekoak denak. Kafetxo bat nahi? Eskaini zidan. Irri egiten zuenean, ahoa desitxuratzen zitzaion. Goma batek, espain batetik tiratutakoa balitz bezala.
Ez dut kaferik hartzen, mila esker. Agian, mandaturen bat egiteko aprobetxatu nahi duzu, lasai hartu, konponduko naiz. Urteak udan betetzeak hori dauka. Kurtsoan zehar baino jende gutxiago etortzen da festara. Zer egingo diogu? Klaudia ohitu da nonbait, baina hasieran ez dakizu zer izan zen hura. Orain, alaba arduratzen da hemen nor egongo den jakiteaz eta gonbidapenak egiteaz. 4tik 3 etorri dira, ahotsa apaldu zuen. Eta ni pozik jakina. Gelditu egingo naiz, inportaz pasaizu. Ongi egoten da hemen. Egurrezko bankuan eseri nintzen, bere aldamenean. Mahatxondo baten azpian zegoen, gerizpean. Etorri ginenean landatu genuen hori, duela 8 urte. Eta begira nola dagoen. Gora begira gelditu ginen biak. Niebesek begiak itxi zituen. Narrasti bat zirudien horrela jarrita. Erredura bat zen. Lepotik bera jarraitzen zuen. Begiak itxi nituen nik ere. Eta hala egon ginen, Niebesek asperen egin zuen arte. Senarra tematu zen. Berak egin zuen egitura hori lau esolarekin. Logroñoko herri txiki batekoa da, umetan Bilbora joandakoa. Eta etxeko patioan horrelako bat omen zeukaten. Bilbotik ona etorri ginenean, jarri zuen eta begira urte gutxitan nolakoa egin den. Esan zuen dilinda egiten zuten mahats mulkoei begira. Arrasi duzu, ongi egoten da hemen. Nik ez daukat eskurik. Landare dendan gogorrenak erosten ditut beti. Itxurari apenas begiratu gabe. Nik ere ez pentsa. Arreta eskatzen dute fedea eta konfiantza. Batzuk bakean utzi behar dira. Zenbat eta kasu gutxiago orduan eta derrago. Askazal luzeen artean tipulin bat hartu eta ahoratu egin zuen. Gora begira gelditu ginen berriro ere. Mahatxondoaren adarrak gorriak ziren eta odola garraiatzen zutela zirudien. Enbor eskaz eta espaldu hartatik hainbeste bizitza atera zitekeenik. Ederki pasatzen ari dira, ez da nion pizinarantz giraturik. Aurrak aurrekin ondoen, zurea ere alaba bakarra alda, bai. Orduan, jakingo duzu zertaz ari naizen, eta begiak itxi genituen. Aurrak toaietan bilduta eseri ziren maira. Izadi, ezur eta sal dardarkari zen, Espainiako belduta. Hartu krispetak erakutsi zizkidan eta jateko baimena eman nion, okazio berezia zen. Alegin handia egin behar izan zuen, eskukada bakoitzak gordetzen zuen pozoia ez neurtzeko. Bi aizpek paperezko poltsa bat atera zuten aulki baten azpitik eta Klaudiari eman zioten. Tutu arrosasko gona zuen pijama. Klaudiak bere ala jantzi zuen. "Oh, bai polita!" esan zuen Niebesek. Klaudiak gonatxoa atondu zuen eta besoak altzatu zituen baleteko figura bat itxuratuz eta bere ardatzaren inguruan giratuz. Groteskoa iruditu zitzaidan. Erantzi zuenean, masail bilakatutako bizkar txatala ikusi uste izan nion. Izadik ere bere opari eman zion. Zabaldu zuenean, besarkada batean ez dutu zuen Klaudiak. "Soy Luna!" Izadi gorritu egin zen. Bere besoak Klaudiaren bizkarretik gora igotzen ikusi nituen, guztiz pausatu gabe. Klaudiak Izadiren ama zirudien, naiz eta hilabete batzuk zaharragoa zoik izan. "Krema eman, ez dirudi, baina guzki honek erre egiten du," esan zuen Niebesek aurrei krema pote bat jaurtiz. Eta lasterka aldegin aurretik Klaudiari heldu zion. Niebesek txorrotada bat jarri zion eskuetan, eta honek gorputz osoan zabaldu zuen. Amaitu zuenean, Niebesek aurpegian zabaldu zion atz txikerraz, leunki, erreduraren gainean 2 geruza jarriz. Klaudiak begiratu egin zidan, ni ere begira nengoen jakiteko. Irribarre egin nion, dena ongi dago, mundua perfektua da, zu perfektua zara, adierazi nahian, arnasa bota zuen. Gortina moduan erabiltzen zuen ilez erloa belarri atzean ipini eta krema ipini zuen Niebesek geruza lodiago bat jarriz erreta zuen aurpegiaren erdian. Orduan ere, ez nuen egiten ari zenetik begirada apartatu. Ez nuen nahi gaizki sentizedin. Bukatutakoan, ilea belarri atzetik askatu eta estilo handiarekin bota zuen aurpegi gainera. Irribarre egin zidan. Beko hortzoia ikusten zitzaion irribarre egitean. Sobera gelditu zitzaion krema, belaunburuetan zabaldu eta zigarro bat piztu zuen. "Kontuz ibili behar dugu ditxososko azal honekin, demonio," esan zuen. "Nongoak zarete?" galdetu nion. "Dagoeneko ez dakit, endaia ez da toki txarra berriro hasteko," esan nion. "Hala esaten dute," esan zuen berak. "Neu halakorik behin ere entzun gabe nengoen arren. Gu ongi gaude, asko hobeto." Jende asko dago berriro astera etortzen dena.
Esan nuen, bion arteko espazioa hitzek betez esaten. Beste bizimodu bat, beste klima bat, beste ohitura batzuk, beste hizkuntza bat. Batzuetan ongi dago besteek esaten dutena ulertzea, ez duz uste? Eta hori dena salto batera. Salto batera bai, eta zuek zer egiten duzu hemen? Zuek ere etzarete eta hemengoak. Gu, egia ezinen erbesteratutakoak gara. Edo hori esaten dut galdetzen didatenean. Baina parte batean, 0 kilometroaren bila etorri nintzen. Badakizu, haur bat izatea zer den. Bum! Egin zuen ozen. Bomba bat zure egunerokotasunaren erdian. Baina zuk bakarrik entzun duzu leherketa, ezta? Beste inork ez. Istripua eta gero aldaketa bat behar genuen. Istripu bat izan zenuen. Erretzen ari zen zigarroa seinalatu zuen. Gaizki itzalitako zigarrokin bat. Eta etxeak su hartu zuen lo geundela. Aspaldi? Uda honetan 9 urte. Bilbon bizi ginen orduan. Auzoan ezagunegiak ginen eta etzen erresa jendearekin egotea. Lanetik etxera itzultzen ginen ahalik eta jende gutxienarekin gurutzatzeko, eta asteburuetan Logronjora joaten hasi ginen. Inork ezagutuko ez gintuen inguru baten bila. Azkenean, aseguru etxea portatu egin zen, udaletxeak ere dirutxo bat eman behar izan zigun, eta begira, Klementeri bururatu zitzaion ona etortzea. Dekatlonen lan egiten du bulegoetan eta trasladoa eskatu zuen Irunera. Eskatu eta eman. Ez gara gauzei 11 buelta ematen dizkioten hoietakoak. Oso apasionatua gara, eta hemen gaude. Dibortzatuta? Galdetu zidan asmakizunaren erantzuna etorri izan balitzaio bezala. Ez, izadi eta biok bakarrik gara. Hori ere ongi dago, bai, dena bezala. Zerbait hartu nahi alduzu. Ni egarriak nago, garagardo bat hartuko dut. Beste bat nahi? Moskatua ere badugu. Ardotan hori bakarrik gustatzen zain diri. Garagardo bat hartuko dut nik ere, mila esker. Joan zenean aurrei begira gelditu nintzen. Ez nion esan, ez nuela tantarik edaten, gustu txarrekoa iruditu zitzaidan. Ez dakit ongi zergatik. Belarretan eserita zeuden. Klaudiak hitz egiten zuen, aizpak adi zituen, baina izadi bizkarka zegoen, lurrean zegoen zerbaiti begira. Ara joan eta aurrera begira ezer eskatzeko gogoari hautsi nion. Eta okerrena baldakizu zer den, esan zuen Niebesek etxe barrutik itzuli zenean. Aurten berriz hasi naizela erretzen, ez daukat erremediorik. Azkenean, nire enpresa propioa martxan jartzen hasi naiz eta estresa badakizu. Behintzat, inork ez dit herrietarik egiten. Zailagoa izan behar du 20 urterekin hasten direnentzat, ezta? Zuk zertan lan egiten duzu gehiegi galdetzea ez bada? Ambulatorioan, administrazioan, ez da niri gustatzen zaidana, baina gauza onak baditu, buruan ez dit toki gehiegi hartzen. Udan, oporrak batzeko aukera ematen dit, izadirekin lasai egoteko geure kasara. Denbora, hori ongi dago. Neska horiei dituko diet, tartaiatera etor daitezen, 12 etorri aurretik. Tragoa eman ondoren, hau ertzetik iez egiten zion garagardoa lehortu behar zuela ohartu nintzen. Niebesek kandelak piztu zituenean, zorionak zuri kantatu genion denon artean Klaudiari. Izadik, Espainiak mugitzen zituen baina hotzik atera gabe. Zabelistuna falta balitzaio bezala. Klaudiak arnasa hartu zuen, eta masaiak puztuta, zu txiki haien parean jarrita itxaron zuen abestia amaitu arte. Zugarrek egiten zituzten figuren antzekoak zituen azalean estanpaturik, eta zegoen bezala, zuaren atzean makurtuta orbanak mugimendua zuela zirudien. Txalo jo genuen itzali zituenean. Klaudiak abitu ezin da zegoen. Unkiberegia zela ikusten zen, eta hori ere etzen ona. Eskuak aurpegiaren alde banatan jarrita zituen, begiak beteta. Donutzekin egindako tarta banatu zuenean, zati bat eskaini zian Niebesek. Urtean behin ez du kalterik egiten. Ez esan nion, gure bizkotxoa ukitu gabe zegoen. Trukean, lusokertxo bat hartu nuen eskerrona erakutsi nahian. Naiz eta baziren gutxienez 10 urte ez nuela alakorik jaten. Ara, esan zuen Niebesek bozina hotza entzun zuenean. Zuen amaldu da, jantze egin barko dozue, gominolak eskuetan alde egin zuten neskek. Niebes eta Klaudia etxeatariraino joan ziren agurtzera. Izadiren gana hurbildu nintzen. Aurki tolesgarri batean eserita zegoen. Klaudiak erdizka utzi zion trentza heltzen. Ongi pasatzen ari zara? Bai? Bai? Ez dirudi? Laster joan egingo gara. Oraindik ez, eskatu zidan. Oraindik ez, laster. Klaudia eta Niebes gerritik helduta etorri ziren irribarrez.
sekretu bat gordetzen ari balira bezala. Alde berean zuten erredura, baina urrunetik ezitzaien deus igartzen. Klaudiak ideia bat izan du, bota zidan alabari hitzamanez. Gelditu zaitezkete afaltzen, ilusio handia egiten dit. Gelditu mesedez, esan zuen Klaudiak lurrean belauniko eskuak otoitz egiteko maneran emanda. Clemente berehala etorriko da janari txinatarrarekin, beti erosten du gehiegi eta 2 egunez janbar izaten dugu. Lagundu zion Nievesek. Denetarik jaten duzue? Entxalada bat ere egin dezaketu estela, edo tortillatxo bat, edo biak. Izadiri begiratu nion, saia egin zitzaidan desio zuena antzematea. Mesedez, esan zuen Klaudiak, nire urteak dira... Masai tarratuari begiratu nion. Zergatik ez? Erantzun nuen bion izenean. Izadi, gure bizkotxoaren parean jarri zen, begira. Nahi alduzu pusketa bat, galdetu zion Nievesek. Ez izan lotzarik, neska. Gure bizkotxotik iruki bat moztu zuen, eta eman egin zion. Izadik gogotik jan zuen, unkitu egin nintzen. Nievesek ere esati bat hartu zuen, eta koska txikiak egin zizkion. Eskua aho parean jarrita papurrei irteten ez usteko. Mundiala dago, errezeta eman bardi dazu, esan zidan. Txaketa bat nahi, edo barrura joango gara, freskatu egin du. Jasotzen lagundu nion eta etxera sartu ginen. Aurrak goiko pisura joan ziren lasterka. Nievesek sukaldera egin zuen ontziekin ni egongelan bakarrik utzita. Gauzez beteta zegoen. Altzari klasiko ilunak sumitzeskoekin nahaztuta. Koloretako kusinak, landareak. Behin-behinekoa zirudien ordena arraro bat zen, baina txukun eta garbi zegoen. Maitxoaren gainean 4 mando zeuden, tapete baten gainean. Traste elektroniko ugarien argitxo gorriak ikusitezken non nahi. Eleitxurako sofa batek hartzen zuen espazio gehien, hormari itxatitako telebista erraldoi baten parean jarrita. Beko zuaren zuloan panpinak. Gainean, marmolesko egian, nonbaiteko souvenirra zen maskorrarekin egindako sagu bat. Eta ondoan, oinak kiskalita zituen metalesko kristo gurutziltzatu bat. Egon gelara itzuli zenean, baztertu egin zuen begirada. Nortzaki jotzen, galdetu nion, sofatzean zegoen Yamaha teklatua seinalatuz. Klaudiak eta biok pixka bat, esan zuen Nievesek, baina benetako artista Clemente da. Lehen, eskuarekin iragan urrun bat irudikatu zuen, sutearen aurretikoa, ulertu uste izan nuenez. Talde batean jotzen zuen, oso ongi kantatzen du, baina orain etxekoentzat bakarrik egiten du, pena da. Sofan eseri ginen, sandaliak kendu zituen eta eroso eseri zen. Nik ere gauza bera egin nuen. Goiko pisuan, batetik bestera zebiltzan aurren urratsak entzuten ziren. Lasaigarria zen. Dena aldatuko duen unea pentsatu nuen. Zu etzauden eta zure alaba zuk nahi zenuken ura bilakatzen den unea. Orduan, kristalesko maitxoaren gainean, beraien argazki bat zegoela ikusi nuen, 3. Zaila zen ez begiratzea. Ezer oso sentitu nintzen, naiz eta Nievesek ohituta egon bar zuen. Areago, agian plan baten baitakoa zen guztia. Eskuetan hartu, eta niri erakutzi aurretik, kristal gainean putz egin eta soineko muturrarekin garbitu zuen. Hau da, gelditzen zaigun argazki bakarrenetakoa. Estudioko argazkia zen, lurrean eserita zeuden, oinutxik eta zuriz jantzita. Nievesek soineko udatiarra zeraman, begista bat eskotean, garaiezina zirudien irribarrea. Mediterraneotar edertasuna zuen, aragitsua, erraza. Gizona ez nuen horrelakoa irudikatzen. Eguzkiak beltzarandutako azala zuen, kopeta zabala, gainetik soiltzen hasitako ilea konpentsatzeko bezala, melenatxo duin bat. Alkandoraren 3 palau botoi zabalik. Galtza barrenak, tolesetan jasoak. Haundia zirudien, besoaren gainealdean eskorpioi baten tatuaia zuen, larruzko eskumuturreko batzuk. Klaudia zen serio zegoen bakarra, urte eta erdi inguru izango zuen. Azal eta oial laiek guztiak zutan irudikatu nituen tabernetako aho zapaien moduan. Bai familia ederra, esan nuen. Bai ez da, beregana jiratu zuen argazkia eta begira gelditu zitzaion. Horrelakoa ginen. Pelikula bat ikusten ari ginen senarra eta biok eta loak hartu gintuen sofan. Mirari bat izan zan bizirik irtetea. Eta Klaudia, berea bai miraria. Fondoko gelan egiten zuen lo. Nire senarrak atera zuen. Ilesko errezelari eragin zion koket. Nik ikusi nuen sugarren artean pasatzen eta bueltatzen etortzen. Manta batean bilduta zuela umea, zutan biak. Nabardurak niretzat gordeko ditut, sinetzi esadazu, hobeto horrela. Klaudia behintzat ez da zertaz gogoratuko.
Zorionez ez, dena galdu genuen, etxea, arropak, argazkiak, oroitzapenak, Klementek eta biok elkarri idatzitako gutunak, asko idatzi izan diogu elkarri, soldaduzka garaitik hasita pentsa. Soldaduzkatik etorri zenean, Ingalaterrara joan zen inglesa ikastera. Orain, edozein ume mokok egiten du hori, baina garai hartan ez. 17 urtetik elkarrekin pentsa. Dena galduta. Ez dakizu zer den hori, dena galtzea, dena. Eta begira orain, esan nion. Zer zen oso ongi esnekien zerbait adierazi nahian. Begira orain, bai estatu zuen berak, konforme. Oraindik amez gaiztuak izaten ditut, egongelan geneuzkan gaz asko gortinekin. Haizeak arrotzen ditu, eta etxe barrurantz sartzen dira, han daude flotatzen. Fantasmak diruditen iruburu gainean, ni sofan nagoen bitartean. Batzuetan, telebistari begira. Besteetan, aurra aldamenean lo daukadala, eta kolpetik sutan daude. Orduan, esnatu egiten naiz. Begiak zabaldu zituen, eta tente jarri zen sofan. Isiltzera noa, niri ez zaiteta besteen ametsak entzutea gustatzen, seko aspertzen hau. Zuri? Ez dakit, ez dut inoiz horretan pentsatu. Gorroto ditut besteen ametsak. Niri besteen oporraldiekin gertatzen zait hori. Barre egin genuen. Berriro jaio zineten, meritu handia daukazue. Bai, baina gauza bat esango dizut. Ez digu ezertarako balio. Normala denetik aparte bizi gara, arauzkanpo. Eta jendeak ezin du disimulatu. Karitatea ez denean, iguina da. Eta badira beraien ontasuna gurekiko adeitasunarekin frogatzen dutenak ere. Miserable asko dago munduan. Ezin duzu imaginatu. Jende onare bai, justuak izateko hori ere esan beharra dago. Jende ona egon badago. Ni talde horietako bakar batean sartuko esbanintz bezala hitz egin zidan. Arraroa izan zen. Baina niri Klaudiak ematen dit beldur gehien. Nola moldatuko den aurrerantzean, eta hori sigiruek sorgin atzak dituztela ikusi behartzen nuen. Begira zein polita zen. Eta da, niretzat behintzat. Irribarre bakar berari eusten alagindu nintzen. Oso polita da. Baliabide asko dituen eskatsa dirudi gainera. Izadi txora egin dago berarekin. Gustatu egin zitzaion hori entzutea. Bai baditu. Eta laia. Bestea ez dakit, baina hor bete-betean asmatu duzu. Klementek txistu jo zuen etxeko atea ireki bezain pronto, eta Niebesi keinu aldatu zitzaion sotilki. Baina nik nabaritu egin nuen. Irri ez deus batek irten zion, lasaituzkoa edota poseskoa iruditu zitzaidana. Pentsatu nuen, agian, ordura arte, ez zela ongi egon nirekin, eta bat batean, traban sentitu nintzen. Poltsaz kargaturik iritsi zen. Aurpegi osoa zuen erreta eta kurioski, zati bat izateak baina inpresio gutxiago eragin zidan. Begi ertzak urtzeko prozesuan bezala zituen, baina gainontzean erredura uniformea zen. Testuraz eta kolore aldaketa leunez beterikoa. Bostekoa luzatu zidan. Eskua ere erreta zuen. Niebesi musuluzea eman eta ilea tondu zion. Gonbidatua gainera hau posa esan zuen askatu zenean. Non dago gure ingerutxoa? Goian, Piraguako lagun berriarekin. Erantzun zion Niebesek. Senarra, argazkian baino soilduagoa zegoen. Mototz batean zeraman bilduta urdindutako ilea. Beste zer esan gabe, jakak kendu zuen, pertseroan ipini eta pianora eseri zen. Alkondararen maukak jaso, 2 botoi askatu eta hatzak mugitu zituen airean. Eskorpioia zutatik libratu zela ikusi nuen. Sorionak zuriren lehenengo notak jo bezain pronto, jeitsi zen lasterka Klaudia. Atzetik besarkatu zuen fuerte aita. Niebes, zutik gelditu zen, egongelaren erdian, arrotasunez begira. Izadi ere jeitsi eta nire ondoan eseri zen sofan. Besoa pasatu nion zorbalda gainetik eta nigana erakarri nuen. Kantua jotzen amaitu zuenean, Klementek galtzaren patrikatik oialesko mugizapi bat atera eta aurpegia lehortu zuen. Niebesek garagardo fresko bat ipini zion teklatu gainean, deus galdetu gabe, eta trago luze bat eman ondoren teklatura itzuli zen. Is this the real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality. Kantatu zuen akapela eta falsetoa eginez. Open your eyes, look up to the skies and see. I'm just a poor boy, I need no sympathy because I'm easy come, easy go. Niebesek eta Klaudiak elkarri begiratu zioten familia barruko koderen bati segika akaso. Izadi eta biok ere hurbildu egin ginen. Klementek Bohemian Rhapsodyren lehen akordeak jo zituen, burua batera eta bestera astinduz. Mama,
just killed a man, put a gun against his head, pulled my trigger, now he's dead. Aurreikuspen guztien kontra ahot miresgarria zuen. Mama, life had just begun, but now I've gone and thrown it all away. Lehenengo apaldiaren ondoren, gugana jiratu zuen burua, irribarra nekatu batekin. Ordurako, beringuruan geunden denok, sofaren kontra bermatuta. Ama bakoitza bere alabarekin, dantza txikian, isilik. Hain izaten ari zen auskorra eta derraun eura. Bukatu zuenean, bertan egon zen eserita momentu batez. Guri bizkarra emanda, geldirik. Gu ere, alaxe gelditu ginen, mugitu ezin da. Giratu zenean, gaztetuta ikusi nuen, denok geunden gaztetuta eta arinduta. Garagardoa bukatu zuen. Nieves, zigarro bat erretzera irten zen terrazara. Etorri nahi baduzu, esan zidan lehenago. Ez, ongi nago hemen, erantzun nion. Gero, Clementeren gana giratu nintzen. Zuk esan duzu erretzen. Bade retro, esan zidan, oinetakoa erortzen utzi eta txankletak jarri bitartean. Garagardoa nahi beste, whiskyren bat ere tarteka bai. Baina tabakoa... Zoaz, hiri Europarretara, benetako Europara, Parisera, Bruselara edo Bartzelonara. Ea zenbat erretzaile ikusten duzunan. Herrialde azpigaratuetan ordea bai, saldoka. Diskurtso hura behin baino gehiagotan errepikatu izanaren traza hartu nion. Berak ere, aspertuta zirudien bere hitzekin. Tripa sorriak ditut, esan zuen tono aldatuz eta sabela ukituz. Eta zuek neskak? Gero, simiko egin zion izadiri gerrian. Ume honek bizikleta batek baino eragi gutxiago daukata. Ez dizute jaten ematen ala? Izadik eskapo egin zion, edukazioa galdu gabe. Eta Klaudiaren atzetik igo zen goiko pisura. Ahotze derra duzu, esan nion Clementeri, harrituta geratu naiz egia esateko. Ez zenuen espero, Esan zidan posik, eta begira geratu zitzaidan, nik nahi baino luzeago. Ederra eta berezia. Irrik arkaia egin zuen, ederra eta berezia, errepikatuz. Begiradari utzi nion, serio, benetan ari nintzela jakin behar zuen, garrantzitsua zen niretzat. Lastima eskonduta zaudela, bestela, zure eskontzan kantatuko nukeen. Ez nago eskonduta. Ez zaitez haserretu, esan zidan eskua luzatuz. Ez dago haserretzeko motiborik. Ez dut nire burua serio hartzen, hobeto doakit horrela. Esku leuna zuen, atz lodiarekin esku gaina lastandu nion ahal izan genuen luzeen. Nieves entzun genuenean, askatu egin ginen. Ordurako, txinatar janari usainak egongela gainditua zuen. Nieves, loredu nule batekin sartu zen, eta egongelako maitxoaren gainean zabaldu zuen. Gero, hain jarri zituen poltsetatik ateratako ontziak, eta sofako kusinekin inguratu zuen maila. Konturatu nintzen, Clementeren etorrerarekin txikitu egin zela. Auspoa galdu izan balu bezala. Hala ere, ez zirudien, ez triste, ez azerre. Lasai baizik. Klaudia eta Izadi arduratu ziren estalkiak kentzeaz, eta era guztietako jaki likatzuak agerian usteaz. Clementek moskatoa ekarri zuen. Lurrean eseri ginen denok, gu sardezkekin, haiek txinatar makillatxoekin. Nievesek begi bat kliskatu zidan topa egin aurretik. Gantzo batekin jaso zuen ilea, erredura agerian utzita. Berpiztuta zirudien berriro ere. Urte askoan, politori, esan zion Clementek Klaudiari. Begiak beteta zituen, baita Nievesek ere. Klaudiak atzpuntak musukatu zituen, eta putz eginez bidali zizkien musuak gurasoei. Oso harro gaude zutaz, esan zion Nievesek, eta musu bat bidali zion airez. Izadi, platerera begira zegoen. Kokotxetik heldu nion burua altzaz esan, masaia lastandu nion. Jatekoa, etzen espero bezain dramatikoa izan. Postrerako gure bizkotxoa atera zuten, eta denek ospatu zuten. Familiako bat gehiago sentitu nintzen. Ongi pasatu genuen, uste dut beraiek ere ongi pasatu zutela. Agurtzerakoan, besarkatu egin nituen, mila esker benetan, bihotza ukitu nuen. Eskerrak zuei, esan zuen Nievesek. Eta segi jotzen, zoragarria izan da, esan nion Clementeri. Ile datz bat belarriatzean jarri zidan naturaltasunez. Nievesek begiak itxi zituen, onarpen adieraziz bezala. Eziraino etorri ziren. Clementek gerritik heltzen zion Nievesi, eta honek bere sorbalda gainean jarria zuen burua. Etzen promesik egon inoren partetik. Kopilotuaren aulkian esertzeko eskatu nion Izadiri. Eskutik emanda egin genuen bidea. Arratzale luze hartan oso berezia zen zerbait aurkitu uste nuen. Hondartzan, maskorrak biltzen sentitu izan dudan liluraren pareko zerbait. Eta eutsi egin nahi izan nion, eskapo egin ez ezan.
betiko nire barruan bizi zedin. Aurkikuntza gunetik apartatu ala, poliki, lilura desegingo zela jakin arren.